Transport taldeko emakumetxoa, baina doa Lastek taldeko Benigno León. Juveniles masculino, Mendator Benigno. Benigno León, hirugarren saikatua, tercer clasificador en la Chalange Basque Country, primera Chalange Basque Country. Abeza Zuia, Azteazu eta Igorre, gaur azken lasterketaren azken emaitza. Jon jauna garaikorra ematen, eta Jon Bilbao jauna. Eta orain bigarren saikatua maila honetan, Ariz Erasun, Zarauztarra taldekoa. Ariz Erasun, Zarauztarra taldekoa, baina Montola garaikorra ematen. Eta garailea, Baldabizi taldeko Xavier Murias. Xavier Murias da garailea lehen Euskadi Basque Country Chalangean gazte mailan. Honela, nola bukatu dugu lehen zatiotako garaitu banatzea, gero izango dugu beste moltzo handi bat. Azken lasterketa bukatzen denean, hemen daudenak ere mailota eta txapela jantzi beharra daukatelako, hori lasterketa bukatzen denean. Eta horrein, emakumeen lasterketa hasi beharrean dago, pizka bat. Barrutia, ez du uririk egin aste osoan Euskal Herrian, lainopean dugu Igorre, baina ez dago lokatzik, eta esan bezala, Barrutia 2650 metrokoa da, zelaian 2000 metro pasatxo egin beharko dituzte txirnolariek, asfaltuan 310 eta bidean beste 300 metro. Eta gurekin da, hoi bezala, aditu lanetan Xavier Usabiaga. Egunon, Xavier. Egunon, Alfonso. Hirugarren eta azken proba dugu gaurkoa, Igorrekoa, Euskadi Basque Country Challengeko froga, ametsakoa eta asteasekoaren ostean, gaur bideratuta daukate garaipena Estebanek eta Nuñok, baina Igorreko probak badu bere xarma eta lasterketa politak ikusteko parada izango ditugu. Euskal Herriko lasterketarik garrantzitsuena da, zalantzarik ez dago, eta gainera uste dut 40. urteurrena betetzen dutela eta lehen zorionak ezagula inbosaren lasterketa buruan, laugarren postuan Izia González, Odriozola 5. tokian, Oztoko gain dituz, eta berriz ere buruan Sara Casasola leku hartu dio Aida Nuñori, eta gaur indartxu dagoela erakusten da italiarra. Beste batzuetan baino gehiago kostatzen ari zaio Aida Nuñori aurkariak mederatzea. Bide edo 3 aldi uste dut erritmo aldaket bortitzak egin dituela, ara hor beste bat nola ari den egiten, baina Sara Casasola bere kupilera itxatxita dago, ez dio zentimetro bakar bat ere ies egiten uzten. Eta horrek erakusten du, gaur oso kementsu da 17 urteko italiarra, garaipena lortu nahi dula, ez diola ezertxo ere bakatuko, Daniele Pontoni gainera zirkuito osoan, baina erdian behintzat aldamenean aholkuak eta bat ere animoak ematen ari zaio. Sara Casasola eta 17 urteko txirrendulari hor Daniele Pontoni gira aldamenean nola korrik esaten zer egin behar duen, eta 17 urterekin eta nahiko eskarmentu ez duelarik hori Pontoniren laguntza hori, eta aholkuak oso lagungarri zaizkio. Daniele Pontoni, munduko txapeldun noia, eta Igorren irastea zerren dakien gizuna 6 aldiz. Inor baino beto, marka berea da. Berak 6 aldiz, gero ondorenean Sven Nys handiak historiako txirrendularik onenak 5 aldiz lortuen garaipena, eta hor berriro ere Daniele